Pasaren larunbatean Bilboko kaletan zehar langileok bideak batuz Euskal Herria prekaritatearen kontra lemapean, prekaritateak eragiten dituen lau ondorio zutabe ezberdinen bidez mobilizazioari ekin genion. Diskriminazioari stop, aukera berdintasuna, enplegu berdina, baldintza berdinak. Prekaritatea hiltzailea, bizitzeko lan egiten dugu. Lan harremanetarako eta babes sozialerako marko propia, burujabetzaren bidean aldaketa lantokietara. Kalitatezko enpleguaren alde, enplegu, pentsio eta prestazio duinak. Mobilizazio nazional honek borroka asteari eman dio hasiera eta gaur maiatzaren 31an zerbitzu publikoak martxan prekaritatearen aurka lemapean abiatu dugu eguna. Zerbitzu publikoetan ere prekaritateak zuzenera egiten duela salatuz, prekarizikloaren bide 8 metabolante egin ditugu Donostian zehar. Gizarte segurantzan, osakidetzan, gizarte politiketan, korreosen, justizian, foru aldundian, udaletxean eta eusko jaurlaritzan. Prekaritateak milaka aurpegi ditu eta guztiak agerian usteko momentua iritsi da. Horietako asko zerbitzu publikoetan aurkitzen ditugu, bertan bai daude sektore feminizatu prekarizatuenak, gizarte politiketan bezala. Zerbitzu publiketan ongizatearen oinarrizko 3 zutabeak ditugu, hezkuntza, osasungintza eta gizarte politikak, zeinetan austeritate politikek eta murrizketek zuzenean eragiten duten zimentoak pitzatuz, kudeaketa zuzen alboratuz, subkontraten eta privatizazioak eginez. Aldaketa posible da, 1.200 euroko gutxieneko soldata, 35 orduko lanastea, lan osasunaz eta euskaraz lan egiteko erabakiak hartuz. Urrats hauekin, lan mundua behetik gora aldatuko litzateke eta noski gu langileok gure borrokarekin lortuko dugu. Eremugen politiko instituzionala behartu egin behar dugu bere agenda aldatzera, zerbitzu publikoetan aplikatzen diren politikak aldatzera. Mobilizazio anitza eta ezin dinamikagoa egin dugu zerbitzu publikoetan prekaritatea salatzeko, milaka aurpegi dituela agerian usteko, azken finean, zerbitzu publikoetan oro ez da urre.